Nik uste nuen lehen urtean ja niko maila honien egin nintzen, eta azpadatik pentsatuan egan gauz bat izan da. Nire 50 urte egin ustia ez, hilbide batek nik uste eta maila berdula. Eta nik ikusten nuen momentuan eri baita iritsi zala ez. Egin nahi azkeneko urteetan kirikolo ebitzia ez, beti eukik garbi maila honen erretiratzea. Eta erretiratzeko pentsatu nuen marka bat ikia. Azkeneko horrekoa izan da kriston jende pila etorri izan. Nire harrega zoile lagunak negin ibilian beti indik baita ere etorri zian. Eta nire rekorra izan zen 1 kiloko kubikoari 2 eskuz berrotomar jaso aldi. Eta gero jarraian 1 kiloko zilindro kopari beste berrotomar esku bat egin. Danea 10.000 kilo zian. Prestakuntza hona inda neon, oso zentratuta neon, inberdun lanak egin. Banak egin ondo inberdanaka nire azkeneko esalako. Eta beti izan naiz burugorra. Eta egortan nean zubritziero goizeten, bai azerako momentutan. Baina gero baina zenitzanen, da izarri atea eta lanea zenitzanen, nik uste nik ondo eman nula. Hori, eta azkenian bazen etxon bezala lana oso guztua, indun lana egin guztua da bintzen.